$50. Amarreko eguna, olatu handien punta galea sarian. 10 puntuko bi saio izan dira. Hor, Nick Lamb estatuatu errak finalean hartu duen olatua. Irabazteko arriskua hartu behar, eta beste inork egin ez duena egindu. Ezker aldera jo. There's about 15 minutes left. 15 minutu falta ziren. Ongi gogatu naiz. Olatu etorri da, 9:30 behar nuen, aukera ikusi dut eta ez dut alferri galdu. Euskaldunen artean lantxukunena Nacho González Bizkaitarrak final aurrekoan egin duena. Jokoan ziren 30 puntuetatik 29 eta 33 10ren atera ditu. Olatuan egindako saio hau 10rekoa izan da. Ikaragarria izan da, 9 puntuko olatu bat eta 10reko puntuko olatu bat manga ba berdinean, niretzako ikaragarria. Gero finalean ordea ezin izan du lana biribildu. 5. bukatu du.